holako momentuak bizitzea egun urte ondoren, hunkigarria da guretzat, batez ere Real Unionetik pasatu garen guztiontzat, eta jakinda beti Real Union Gipuzkoan dagoela eta zuen etxea dela. Reala bezalako klub batentzat, nun bere oinarria harrobia den, oso harro sentitzeko denboraldia izan dudala, beraz jarrai dezagun lanean. En la toma de decisión de la federación es el hecho de tener esa relación íntima, verdadera, con la gente, no engañar, es decir, estar siempre cerca de ellos. Beretik joango naiz, gaurkoa izango da bidelaguna izatea, alboan bidaia itxia eta gertutasuna.